kaixo ongi etorriak bide berri honetara. Gaurko bidean em, udaberriko anime de buruz itzengo goizuet, eta honekin erlazioa duta em, animea ikusteko e, plataformetan egondako hainbat aldaketari buruz. Asteko hori e, Ego Euskal Herrian mintzat, e, plataforma ezagunena edo indartsuena eta espezifikoa anime ikusteko e, Crunchyroll da, vale? E, anime badago baita ere Netflixen, badago Prime Videoen, badago beste espazio batzutan, baina eksklusiboki, doia eksklusiboki dedikatua e, anime movidara, e, Crunchyroll dago. Vale? E, Crunchyroll eta Funimation el elkartu dira eh, funimation hemen ez da tinoiz ikusi, ego Euskal Herrian ez da ikusi, ba, ego Amerikan bakit batzegola zegoela, ez dakit ze beste lekutan zegoen, mei hori, bueno, elkartu dira eta orduan orain askoz katalogo potenteago daukate, e, eta honekin batera, egin dute beste laketa bat, dala, lehen, atal bat estrenatzen zan egunean, ezintzen unikusi doan, baino, hortik aste batera edo, e, estrenatzen zutenean, aurreko atala gelditzen libre. Horrein ez dingo da hori egin, eta ordain duen behar da. Beintzat, ulertu daukadan agatik, beintzat, e, denboraldiko seriak ikusteko. Ez daukat guzti zargi, behin denboraldia pasata, ikusi daitezken edo ez. Hori hori ez daukat argi. Agian, gerta daiteke baietz. Bueno, orduan. Em, nola aprilian hasidan e, udabereko udaberriko denboralia, ba, goaz ja kapitulo batzuk, e, gehienek bi edo horrela eraman goituzte momentuz, eta orduan iruditu zait momentu interesgarria zela hitz egiteko batzutaz. Orduan hemen dago Crunchyrollek publikatutako e, kalendario kalendaria, e, ez ditut serie guztiak ikusi, ikusitut batzuk eta hoietaz itzen goizuet um, le lengua no la Wing da Verde eh, berdi Wing Golf Girls Story eta bi neskaren eh, arteko historia da eh, golfera jolazten dute eh, oso golfera jolazteko modu ezberniak dauzkate batek E, eh, zaletasunagatik egiten du, pasioagatik egiten du, besteak diruagatik egiten du, batek teknika lantzen du asko, besteak e, indarra lantzen du, eta egun batean, ezagutzen dira e, golf zelei batean, mm, eta li gelditzen dira bata bestearekin. Eta hortik aurrera hasten dute e, ba, intenso bat e, golfean oinarrituta momentuz e, bi kapitulo bakarrik doaz, gaur gauean, uste e, jarriko dutela irugarna, orduan askoz gaiago zinez kontatu, baina bueno, hortaz dijoa. E, bastante ari zeit gustatzen momentuz, ikusiko da, baina bastante ari zeit gustatzen eta, bueno, egia e, uste jakingo zuela batzuk intzat, e, golferako zaletasuna dukadala, orduan, m, ba hori, ba oso pozik, e, Seria hau ikustetatik, gainean niri e, asko gustatzen zaizkit, e, trasfondo psikologikoa eta e, lantzen dutenak eta honek bauka bauka roli hori eta ordan hori oso gustura. Beste serie bat ikusten nahi naizena. Dance dance dancer da, vale? Hau em, baletari buruz da, e, serie honetan e, tipo bat gelitzen da liluratuta baletarekin Baina e, dauka drama bat, e, kontua bere aita, usteet, e, zala e, pelikuletan espezialista moduan lan egiten zuen horietako bat, eta e, hori oso tipo gogorra, oso ezakizer, tal. Eta e, bere ibaleta guztien zaio, eta gaizki sentitzen da, zen, ba, mutila da, mutilei ezintzei zerbait gustatu no seke, tal. Ta orduan matxakatzen da em, e, bera espezialista, baino berari benetan gusten zaion eta bera liluratzen duna em, dantza da, baleta da. Ta orduan dauka e, maskulinitate krisi bat e, kontu errekin. E, enfokea super txungoa iruditzen zait, honestamente, enfokea oso txungoa iruditzen zait, ez zait gustatzen, e, momentuz, e, bueno, esan nahi dut, e, hori, ah, ni super gizona nahi, zezin det, e, dantzatu, ez, ez da narekin roli hori, baina, bueno, ba, hauka bere potentziala. E, gainera, pentsatzen det, pentsatu nahi dut, mesedez, mesedez, hautsiko dula horrekin, eta, bueno, ba, puntu batetik aurrera beste fase batean sartuko dela seria eta hori desiatzen egia esan. Momentuz pff, bastante tipo goai karriada protagonista. Ezan ere gogokoa. E, serie honekin kue deitzen da nau e, e, sa, gutxi ikusiet e, ez dakit minutu bat ikusieten oza, ez naiz jarri ikusten seria e, baina bastante pinta guaia hauka e, da e, doblat, doblatz, Bikoizketa lanetan ibiltzen dian eh pertsona batzun bizitza eta atentzio dituit gaiak baino ez naiz jarri ikusten. Ordan ezin dut zer ez askorik kontatu. Por guai guayongosan, o ez da gertatuko, ez da gertatuko. E, eta gertatuko balitz, nahiago nuke berdu guen gizatea. Baina basante gracias izango zen, doblatzea beste hizkuntzetara e, justo doblatzeari buruz e, dan serie bat. Kuete baten. Horruztu eta. E, gero Global Play hau, um, ez naiz jarri ikusten guztiz. Zaten salariman ikusten nago, eta salariman dala aurreko aldikoa, baina orain nago ikusten. Salarin manen kirol berdin egite dute, haber, nerik kirol lanimeak gustan zaizkit, baino bi kirol lanime, oza, sea, kirol berdinari buruz, ez dakit pa. Ba. Eta baina gona ikusten da, hau hasi. Hau da, em, pues, klasiko bat, ez? E, futbol jokalari bat, asko gustan zaina futbolera jolaztea, baino ez dakina futbolera jolazten. E, bere taldean bera da izarra, baina bera da izarra eh, jende guztiak berari pasatzen diolako lako baloia. Eta orduan, entrenatzaile bat dihoa, eta esaten a ber, bale, oso ondo, zuk daukazu eh, talentu asko, nahi baino baina hori findu du behar dezu. Eta orduan, eh, azten da bere eh, entrenatzen, eta azten da bere ikasten nola jolastu benetan futbolera. E, eh, e, eh, futbola ez da... Eh, baloiari ostikoak ematea, futbola teknika, futbola taldea, eta bueno, horri buruz, Orduan da, tipo baten ikasketa prozesua, e, ez, bere ikuspuntu egoista batetik abiatu eta taldea ikusi, eta, bueno, horrelako zerbait, ez. Ehm, futbolean sakonago e, sartzen, dihoan bide hori. E, eh, bastante gustura ikusten nago, egia eh, esan. Bastante gustura ikusten nago. Baita nago ikusten, hau. Ez dakit, hau nola esan bardan. Ez dakit, espai family, edo espai ex-family, ez, dakit? ez dakit nola kristo esan bardan, hau, ez dakit. Bueno, baina, hau da, tipo bat, hau, vale? Espia bat da, eta, e, eh, ba, misio bat, eh, misio bat. Jartzen diote, eta misio hori egiteko, esaten diote, eh, eh, oso denbora mm, laburrean, ezkondu behar dela, <laughs> ezkondu behar dela, eta euki behar dela, mm, seme edo alaba bat, ezakit, eh, dioten hori, e, eh, eskolara sartzeko, zen, eh, espiatu behar duen pertsona, da oso pertsona familiarra, eta oso pertsona mm, itxia, nola izateko, ose, oso jende gutxirekin arremantzen da, Eta orduan, egon eh, behar du eskolako zirkuloan eh, infiltratu alizateko edo, bueno, espiatu alizateko edo gehiago jakiteko pertsona honetaz. Eta orduan, eh, aurkitzen du alaba bat, bastante eszentrikoa eh, daukala telepata dala telepata usted eh, dela, eta irakurtzeko jendearen pentsamentua eta gero <laughs> e, e, behar du emaztea eta emazte bezala aukeratzen du hiltzaile bat. E, aukeratzen du hiltzaile bat e, zeinak gainera aldi berean e, ezkontzeko beharra dukan ba, e, inguruko presiotik libratzeko eta orduan, bueno, pues, biek behar, elkar behar dute eta horrela eskontzen dira. Em, egia esan irurek behar dute. Irurek daukate elkarren beharra. eta hori, momentuz aurkezpenean dago, em, bi atal izan dira, irugarrena datorreste honetan, baino egoera aurkeztu dute, baino ez da ez da garatu gehi -egi. Orduan, ezin ez de... Egia, beste seriekin alderatuta agian, infantilagoa dela, ez infantilagoa, baino dauka ariñago, ez e, rollo ariñago bat mino gustatzen zait. Be gustoren hau ikusten, bi kapitulu ikusi dut, ez Eh, claro, ni aste ditut kapit... e, serie batzuk eta ez ditut bukatzen, aste ditut serie batzuk eta bukatze ditut hasieran az... ez diet garrantzien baten serie batzu eta gero, mm, igual, temporal, temboradiko... Oberenak dira, orduan, ikusi behar da. Eta hoiek, nago ikusten momentu, zesango nuke, hoiek diala ikusten nagona. Honek, atentzioa ditu dit, es, <laughs> tituluak, atentzioa ditu dit, tituluak, ez nahiz jarri ikusten. Baina, atentzioa ditu dit, e, eta probablemente ikusiko etzen, ez ezkit e, gustatzen horren beste, eh borroketan oinarritutako eh, seriak. Baina gustatzen zaizkit bideojokoetan edo bideojokuzalen inguruan eh, dia, eh, dian seriak ez daukatenak borroka edo borroka ez dana zentrala. Eh, hoiek bereziki gustatzen zaizkit. Adibidez, eh, bago serie bat asko gustatzen zaizkit dana, eh, San E, momentu batzutan oso bez eta baina, baina esko uzatzean, e, fondoan, eta zan iuak akeru. zan, e, kirol eskala egiten zuen, talde baten e, bizitza, bale? Eta kiroleskala gainera, e, aurten, aurten, Kirol eskala olimpiadetan izan da lehenko aldiz aukeratua. E, eta orduan, pues, interesaz dukan, kirol eskalak, tal. Bueno, e, iuakakeru, dago pertsona, e, por e, dago. Iguakak dago e, pertsona ibat, e, ez neko joretzen bere izan ez izanaz, momentu enten, baina bide jokutara esko jolazten zuen biojokutara esko jolasten zun, eta orduan zeukan gaitasuna e, e, kirole eskaladan proposatzen zituzten e, eszenarioak eskaneatzeko. Eta orduan eskaneatzeko, e, eskaneatzen zun azkar eta zeukan gaitasuna ikusteko zeintzan zan e, hartu beharreko bidea. Eta guztien zitzen pila eta aplikazio hori. E, osea, biojokutako frikia izateak ematen zion super botere bat, nola izateko, zela, e, bat eskaneatzen jakiteko, sa, e, egoera baten eskaneatzeko gaitasuna edo azkar pentsatzeko. Eta horrelako aplikazioak asko gusten zaizkit, horrelako biohokuzalen aplikazioak asko gusten zaizkit. Gero ya, e, ba, borrokak, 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 eh, eh. Animeari buruzko euskerazko bideo bat egiten hasita, Euskomanga komun, komunitatea ipatu beharra sentituet. E, Eusko Euskomangan e, jendeak bolondrezki azpitituloak egiten ditu e, pues, anime ezberdin Hemen daukazue, bueno, manga ere, dau. e, hemen dauzkazue e, balauden serie ezberdinak. Eh, noizbait bukatuta egongo da nau gomendatzen dizuet neri flipatzen dit e, flipatzen dit anime honek pila bat eta noizbait bukatuta egongo dela esperet bai momentuz ez dago bukatuta e, eta hori hemen topatu ezak ez pues, serie ezberniak topatu itzak ez zue euskarazko azpitituloekin. E, gauza, bastante remarkablea izan ere eh, oso, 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 oso gutxia eh, euskeraz. Eta dagon gutxia, dago euskon manga eta nola ez, euskalen koinzi esker. Asi que mila esker bi komunitate hoiei eh, animeari eta anime zale hoi eh, euskera ere ekartza atik. Ta hori, hori da ikusten egon izena eta pues, pentsatu dituan e, gauzak ikusi dituan gauzen inguruan. E, zuek ere anime ikusten bali bazue kontatu nazue, ea zei ikusten, ea denboralika ikusten dezuen edo serie luzeak ikusten dituzten, eta baten bat pasatu balin maet ez dio dana jarri edo, eta zuei flipatzen bali zuek, pues e, kontatu nazue, ea zei dutzen zaizuen. Eta hori, e, esperoet e, interesgarria iruditu zana, e, kontatu etena, eta hurrengo bidera arte.